Kermanen madarikazioa. Taxi, taxi! Bai? Apa, kaixo, libre zaude? Bai, nora joan naizu? Bortxeriak bizitatu nahi ditut, bueno, egia esan aldiz bat bakarrik egon naiz hemen. Eta berdin zait, zuk zer rekomendatzen didazu? Ni Arantzakoa naiz. Bai. Nabatzu Arantza joanen gara. Jungo gara, bai. Bai, jende bitxia igotzen da zure taxira? Bueno, guain arte ez, gaurtik antzina jutzen zit baietz. Bueno, ni bitxia ez, ni berezia, Ni naiz berezia. Ez que, bakizu zer, Bilboko taxista batek, aldiz batean, kontatu zidan, jende oso bitxia igotzen zitzaikela, bueno. 4 edo 5 aldiz lapurrak igo zitzaizkion, pentsa, imaginatu. Niri behin ere. Bueno, orduan ondo. 2 aldiz, 3 aldiz eta 11 aldiz esaten badugu ere, behin esango dugu, eta ez aldiz bat. Gogoan izan. Arantzan behin bakarrik izan naiz, izango da forma egokia. Azken nengo aldiz, nire izebaren 600ean etorri ginen bortxerietara, pentsa. Bueno, eta gainera, bapatean geratu egin zen, bueno, bultzatu genion, Baina, keba, etzen mugitzen. Eta zein zunten? Begira, nik autoa konpondu nahi nuen, baina nire izebak ez zidan utzi, esan zidalako, saltzeroa nintzela. Horrek izugarri mindu zidan. Eta nola molatu zinten? Arrez gero, kalean ikusten duda bakoitzean, ez diot agurtu ere egiten. Gizona, erran nahi dut, aber zein zunten kotxearekin. Hori, bultza egin genion lezakaraino. Pentsa, bueno, nik kotxea hemen utzi nahi nuen, Baina nire izebak sekulako maitasuna dio 600-ari. Eta lezakaraino joan zinten kotxea bulkaka? Bai, lezakaraino berreza izan zen, baina algortaraino hori ezgutea, hori bai izan zen lako beria. Aizu, zenbat denbora da semaforoa gorrian, ezta? Badakizu, lezakako semaforuak. Ja? Kontuz bultzatu eta bultza egin bikoteekin, erregimen desberdina baitute. Autoa bultzatu dugu esango dugu, baina autoari bultza egin diogu. Ez nahastu horren bestez 2 moduak. Autoari bultzatu diogu ez baita zuzena izango. Gauza bera gertatzen da, mindu eta min egin bikotearekin, edota agurtu eta agur egin parearekin ere. Hau kasualitatea. Justu puntu honetan izarratu ditzegun nire izebaren 600 ere. Zu suerte txarrakoa zera, ez? Bueno, behin bakarrik gertatzen zaitago, Bueno, orain 2 aldiz. Deitar dut seguru itxe bateri. Aizu, nahi baduzu taxiari bultzak ingo diogu? Ez, gizona, horretko daude seguruak. Seguruak. Niri gorroto diate seguruek. Ze, beti izaten ditut arazoak autoarekin. Bueno, beti gertatzen zait zerbait. Ez dakit bat zure izebak arrazoia zuen. Ez da oso minduko. Ze badakit autoa izorratu zaizula eta estresatuta zaudela. Aizu, denbora igarotzeko bururatu zait ireia bat, ze gogoratzen dut, bai, izebaren betaurrekoak hemen eskutatu nituen txantxa egiteko. Bilatuko dugun nun dauden? Seguri bakarrik ez, erotxearire deitko diot. Nekauen sos. Kermanek taxian ikasi du 2 aldiz, 3 aldiz edota 4 aldiz esan arren, bakarra denean behin bakarrik esaten dugula. Beraz, esango dugu, Arantzan behin bakarrik izan naiz, eta ez aldiz bat izan naiz. Horrez gain, bultzatu eta bultza egin aditzak nahastu egin ditu. Oso antzekoak izan arren, erregimen ezberdina eskatzen dute. Batean izango da, autoa bultzatu dut eta bestean autoari bultza egin diot. Eta gauza bera gertatzen da, agurtu eta agur egin aditzekin. Mikel Pablo agurtu dut
eta Mikel Pablori agur egin diot. Eta orain nik zuek agurtuko zaituztet betiko esaldiarekin, honekin edo arekin, baina egin.